Kaixo, aitortu dezagun. Guztiok ordu asko ematen ditugu pantailan aurrean, pantaila horiek txikiak, ertainak, naiz handiak izan. Baina euskarazko kontsumoa eta eskaintza estatus bat euskaldunon behar, nahi eta aukerekin. Horregatik esaten dugu ezinbestekoa dela ikus-entzunezkoen alorrean jauzi bat ematea. Jauzi bat euskarazko ekoizpena handituz, bai telebistan, bai zineman, naiz bestelako euskarrietan. Eta horregatik nik ere bat egiten dut pantailak euskaraz ekimenarekin. Euskara gehiagotan eta gehiagorekin behar dugulako baita ikus-entzunezkoetan ere. Zuk ere egin ezazu bat. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Atzalde hor, zeretana eta nope pantailak euskaraz ekimenaz bat ditxo. Gure ama hizkuntzia dago eta esianeko gauzakin euskaraz disfrutako eskubideko euleko. Gaina pentsot euskalkixek presentziak gixo ukibidea bela eta holan pantailan euskaraz agertzen hasein, jente gixo ulertu goztea. Pantailak ikusentzunezkoak euskaraz nahi ditugu. Euskaraz bizi nahi dugu, beraz, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Neu ere, pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Euskararen herriak, pantailak ere euskaraz behar izango ditu. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Bai instituzioek eta bai guk herritarrok, sare sozialetan, telebistan, interneten eta alden leku guztietan, ni ere pantailak euskaraz ekimenaren alde. Kamiseta hau jantzi dut, erabat barrenatuta daukadalako, pantailetan euskara erdigunean jartzen espaldin badugu, nekez izanen dugulako euskaldun izateko aukera etorkizunean. Dagoeneko, adin batetik beiti bereziki, batez ere, pantailari begira ematen da denbora gehien. Hau da, lagunei edo gurasoen aurpegi baino gehiago begiratzen diete gazteek pantailei, baita horren gazteak ez garen okeren. Hortaz, euskararen erdigunea pantailetara eramaten espaldin badugu, nekez izanen dugu etorkizuna. Eta kontutan izan dezagun gainera pantailen bitartez orain barreiatzen direla gure iruditeria kolektiboaren erreferentzia nagusiak. Hortaz, mesedez, jarditzagun pantailak gure zereginen erdigunean eta jardezagun euskara pantailen erdigunean. Nire 6 urteko semeak askotan galdetzen dit. Ama, zergatik ezin ditugu marrazki behizidunagok euskaraz ikusi. Eta arrazoi du behar ditugu eduki gehi euskaraz, eskura eta gaurkotuak. Beraz, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Nik ere pantailak euskaraz herri ekimenarekin bat egin nahi dut. Euskal Herrian euskaraz bizi nahi dugulako. Plataforma digitaletan euskarak duen presentzia ia anekdotikoa da. Zinemaretoetan urtean bataz beste esainatzen diren 700 filmeetatik 100 inguru dira soilik euskaraz. Ikusentzunezkoen munduan euskarak duen presentzia eskasarekin arduraturik dagoen pertsona horietako bat naizelako, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Kultura gehiago, ikus-entzunezko gehiago, euskaratik eta euskaraz. Ara, begira, pantailan. Baina urbi, Zer? zergatik beti ikusten dugu berdina. berdina. Eta marrazki bizitun hauek zaharrak dira. Ja, zarkituta dauden txikian nintzenean ikusten dituenetakoak, ezta? Bai, berriak behar ditugu. Ze jarriko diete tiene kantak, ez zinta betiene kantak jarri, ez due. Beste gauza batzuk behar ditugu euskaraz. Gauza asko nahi ditu. Eta laguntzak, ezta? Horregatik, play, sakatu euskarari. Hori da, eta horregatik ere, ene kantak, zer? Pantailak euskaraz ekimenaren alde. Hori da, Kaixo, mundua euskaraz ulertzen degulako eta euskaraz bizi nahi degulako, ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde. Haukazuek. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Gure hizkuntzak merezi duelako. Eta guk ere gure hizkuntzan bizitzeko beharra eta eskubidea dugulako. Ni ere pantailak euskaraz herri ekimenaren alde nago. Funtsezkoa eta atzera ezina da. Euskariari
munduan merezi dauen garrantzisa emon bier dotzagulako, neue pantaiak euskarasen alde. Iepa! Nik ere pantaiak euskaraz ekimenarekin bat egiten. Neu be pantaiak euskaraz ekimenarekin bat egiten. Zururgorriak eta gure lagunak pantaiak euskaraz herri ekimenaren alde gaude. Gure koloreak Euskal Herrian munduan partekatzen jarraitzeko kultura eta ikusentzunezkoak euskaratik eta euskaraz behar ditugulako. Pirriz, porrotz eta maribototx pailazook sinatu dugu. Pantaiak euskaraz. Aupale!